H bilgune ibiltaria dugu hemen, ona agombidatu ezaituztegu, baina ez hemen gelditzeko baizik eta hor atzean ikusten dugun jauregi horretan horretara joateko. Irekitzea, irekin nahi dugu atzeko jauregi hori aize berria sartzeko, irekin nahi dugu alfombrak ere astintzeko, azken finean herritarrei arabako aldundiaren ateak zabaldu behar zeizkielako. Gure lentasuna beraz, PP erditik entzea izango da, eta norabide horretan EH Bildu bermea izango da. Gure esku dago PP berriro gobernatzea. Guk ozen esaten dugu beraz, PP kanpora. Une aldu da, eta gu presaude. Etzaigu triunfalismoa gustatzen, baina orain goan apaltasunez, bai esan dezakegula, aukera erreala dugula araba aldatzeko. Eta arabako zerrenda chen duún Gu lagun Guo erronca Orrí elcheco tal de si no vea osatugu arabak mereci behar duen al la tauriga al contrario que el pp y pnv no nos planteamos cambiar unas pocas cosas para dejar todo como está se parecen tanto ambos partidos que han copiado hasta el eslogan de la campaña y andan peleándose entre ellos a ver de quién es el copyright. Hacer y crecer. ¿Crecer para qué y para quién? Me pregunto. ¿Para los de siempre? ¿Para los intereses de unos pocos? Lo decía al principio. Hay que abrir las puertas y las ventanas del edificio de ahí atrás. Pero también hay que levantar las alfombras. Han escondido demasiadas cosas. Y quienes formamos EH Bildu lo tenemos claro. Somos garantías de corrupción 0.0. Es Gara Berriac. EH Bildun urtetako esperientzia eta ibilbide ezberdinak eta ugariak batu egin dira. Egia da beste batzuk ez bezala, ez gara beti lau pareta horien artean aritu, baina instituzioak eta kaleak ezagutzen ditugu, eta anistazun horrek indartsu egiten gaitu. Gure proiektu politikoa gizon eta makume konprometitu ez beteta dago. Eremu ezberdinetan esperientzia hondia pilatu dugu. Ibilbide luzeko eta ibilbide berriko laguna ditugu. Oreka honek ere aberatsago egiten gaitu. Araba anitza eta irekia nahi dugu. Azal kolore, pentsaera, sexo aukerak eta pertsonen eta lurraldaren anistasunek osatzen dute gaurko araba. Apostamos por el desarrollo local. Queremos una diputación más abierta y cercana cuyos protagonistas sean los y las alavesas. Los pueblos pequeños y los pueblos grandes. Y todas sus cuadrillas por igual. Beraz, lanera, lagunok. Unea da, urte guzti hauetan egindako lana eta borroka edik, aldaketarako aukerak zabaldu ditugu araban eta gazteizen. Gaur egungo gorreitatea oso bestelakoa da. Kolorez jasten ari gara gure iri eta herrietako kaleak eta txokoak. Eremu zeremu egindako lana balio handikoa izan da. Esquerreco independentista gustioc, Lortu itugum baldincei esker posik egongaitesque. Lo dicho, ha llegado el momento. El trabajo de muchos años, las luchas de muchos años, han dado sus frutos y por fin hay posibilidades reales de cambio en Araba. La realidad ha cambiado y mucho. Y el trabajo que hemos realizado en todos los ámbitos ha sido imprescindible para llegar hasta aquí. Solo nos queda ya el último tramo. Azken txampan gaude, lagunok. Orain, atarian gaudela, ezin dugu etxi, posiblea da. Eskura dugu. Aldaketarako baldintza egokiak sortu ditugu. Araba berrira salto egiteko unea heldu da. Irabasteragoaz.